masterra azkenean bada nolabaiteko prozesu pedagogiko bat, edo hezkuntza prozesu bat, ikuskera bat ere bai, ikuspegi bat gauzak nola burutu, hain zuzen dator Latinoamerikako edukazion popular deritzogun hortatik. Eta, bilatzen duguna da ezik eta herritarraren bide edo hainbat prozesu garatzea, norbanakoa eta eragile edo kolektiboaren ahalduntze hortatik, nolabaiteko harreman justu, berdintasunean, aniztasunean eta oinarritutako harremanak sortzeko eta guztion elkarlana edo bilatuz, ez. Eta prozesu horien bidez ere bilatzen duguna da nolabaiteko ikasketa prozesu bat izatea, ez. Denok ikasi eta denok irakatsi dezakegune dugunez, guztion arteko ikasketa prozesu bat izatea. Emaus Gizarte Fundaziotik hainbat urte damakizkigu elkarlanean Cepa Alforja elkartearekin, Costa Ricako elkarte bada, eta hain zuzen herri hezkuntzan edo heziketa herritarrean dihardu lanean, ez. Orduan, hortik abiatuta eta Eusko Jaurlaritzako Garapen Agentziaren laguntzarekin 3 prozesu eraman ditugu aurrera. Izan dira 3 prozesu, pixkat kontsumo arduratsua eta inklusioa ardatz izan dituztenak. Horietako bat Costa Rican bertan garatu izan da, One Arret sarearekin batera, eta indeguna da beraien 13 urteko jardunean erabiltzen dituzten eta egunerokoan dituzten trukerako baliabideak edo egiten dituzten momentuak eta guzti horiek jaso ditugu gida batean, truke gida batean, ez dela bakarrik trukea diru truke, baizik eta badaudela ezagutza trukeak eta pertsonen arteko truke guztiak eta jaso ditugu. Hori izan da Costa Ricako kasua, eta gero beste biak hemen Euskal Herrian burutu ditugu. Alde batetik ikasi elkartearekin aritu gara, ikasirekin egin duguna Italiako Remida proiektuaren ideiatik hainbat enpresetatik materiala jaso dugu, zabortzat zeukaten materiala jaso, horiek berrerabili eta 13 eskolekin, zehazki 13 ibili gara, 13 eskolei materiala eraman zaie, beraiek 0-6 urte bitarteko horrekin esperimentatu dezaten, beraien pedagogian txertatu eta horiekin aritzeko. Eta 3. esperientzia izan da gu hazia gara elkartearekin, Aretxagaletako elkarte txiki bada, gaur egun emakumez osatu eta bai bertako eta bai migrazio prozesuak bizitako pertsonez osatu eta kasu horretan egin duguna da emakume guzti hauei galdetu zer egiten duten beraien denbora librean, zer egiten zuten beraien jatorrizko herrialdeetan, hemen zer egiten duten eta denontzako eskuragarri dagoen horrelako gida edo mapa bat egin dugu, nun doainik eta baliabide urriak dituzten pertsonentzako eta espazio ezberdinen mapa bat eta identifikatutako gida bat egin dugu. Azkenean Emausetik lanean, sare lanaren inguruan denbora damakigu hausnartzen, ez? Badalako ere gure egiteko modu bat, elkarlana eta sare lana, ez? Eta, proiektu honek ere hori bilatu du, ez? Ez dadila bakarrik elkarte baten lana izan, baina elkarte horrek ez lan egiteko momentuan ere, bere ingurunean, bere baiaran, dauden beste elkarteekin batu, konpartitu eta guztien artean truke hori ere eman da. Ikastaroaren helburua da batez ere 3 esperientzia hauek ezagutera ematea, alde batetik, eta hain zuzen ezagutza hori bertara ikastarera etorri eta hurbildu diren horiei nolabaiteko ideiak emateko eta sare lanean eta elkar lanean zer nolako gauzak aurrera eraman daitezken
ikusteko eta beraiek ere beraien esparruetan horrelako prozesu edo dinamikak aurrera eramateko.